2008ko irailaren 14an jaio ginen, gogoratzen zara? Maialen, geroztik, euri pixka bat egin du, ezta? Puxka. Ez gara gu egun hartan jaio ginen bakarrak, beste mutiko bat duintzat jaio zela badakigu, eta hemen da bere aitarekin, aita semeak sarbitez, Biba Borja eta Biba Unax! Arratxaldeon! Arrutzitarrak hemen, jarri benerdian. Jarri erdian. Oso ondo, Unax, arratxaldeon! Ongi etorri, Zer moduz, Unax? Ondo. Unax, ez eguzu, zu noiz jaio zinen? Iraiak 14. Eta ze urtetan? 2008. 2008. Gu bezala! Apa, Unax! Gu bezala! Borja, asko aldatu zitzaizun bizitza zuri egun hartan? Asko. Onera baina asko. Onera baina asko, ez da? Guri ere bai, ze ordutan jaio zen, Unax? 9:08. Goizeko 9:08. Goizean, gu pixka bat, orduan gu baino zaharragoa da? Gu pixka bat arratsaldean sartu ginen. Gu lanera bidean gentozen. Unax, beraz, goizeko 9:00 jaio zinen. Zenbat urte beteko dituzu irailean, Unax? 5 urte! Gu bezala, 5 urte beteko dituzu. Eta pentsatu duzu ze opari eskatu behar duzun? Mozorro bat. Adibidez, mozorro bat. Eta zertaz mozorrotu nahiko zenuke? Zertaz mozorrotu nahiko zenuke? Animalia bat adibidez, ez dakit, Ez dakit. Bueno, aukeratuko dugu. Borja, nolako txikia izan zen Unax, oraindik txikia da, baina? Ona, txintxua, bai. Oso motil goxua da, laia. Orain bai, olakoa, eta gero aita baino handiago egingo zara. Ikusiko duzu. Biba zuek bezala ikusiko duzu, zuk ere beste 1000 egiten dituzunean. Gaur bertso bat kantatuko dugu, Unax, baina lehenik eta behin zorionak zuri ere kantatu beharko dugu, ezta? Bai, eta kandelak piztu beharko ditugu, ezta? Piztuko ditugu orain kandelak? Bai. Ea, piztu egingo ditugu, ondo prestauta etorri gara, hortxe, begira, txak, bat. Eta bitartean, pizten ditugun bitartean, Borja, eguna jaiotza nolakoa izan zen? Ondo joan ziren gauzak, ala... Oso ondo, bai, aurrez esarea bat zan, programatuta zeona, eta horren egin dena egun hortan izango zela, eta eguna potentia. Gauzko egun dena bezala, intentsua. Potentia izan zen, ezta, ederki? Bueno, batek ez du piztu nahi, baina piztuko da, Piztuko da. Gu ere egoskorra gara, eta bator, bai, listo. Unax, zuk 5 urte beteko dituzu irailaren 14an, guk gaur 1000 saio bete ditugu, abestuko dugu guztiontzat. Bai? Erki ba. 2 eta 3. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Unax. Eta biba zuek, zorionak beti. Apa, Unax, eman. Oso ongi! Apa, oso ondo. Bueno. Eskotarako. Aizu, bururatu zait, Amuriza aita bitxi den bezala, seme kutxun izendatuko dugu, Unax. Begira, hori da. Seme kutxuna. Oso ongi. Hori ere sinatuko dugu. Bai, hoxe. Eta orain bertsoa, ezta? Bertso bat abestuko dugu, azteko? Bai, zuen lasai hementxe egon, bai? Oso ondo. Hasiko gara, Xabi? Bai. Milakora pilota, milakatra mila, 5 urte zeten gabe, bueltaka gurpila. Biba mila esker, denoi esker mila. Milioia egin arte, luzatu dadila.